Kaixo, Edurne Aldasoro naiz, Nitrikeko nutrizionista, eta hemendik aurrera zuekin izango nauzue dauzkazuen dudak edo galderak argitzeko. Gaur aholku txiki batzukin nator, pixkat gaur egun dauden mito faltsu hauei buelta emateko, eta aholku hauen artean garrantzitsuna iruditzen zaitena da dieta proteikoak. Oso modan daude, eta nahi dutena da argi gelditzea. Kirola ite badeu edo entrenamentu bat jarraitze baldin badeu, gure dietak karbohidratotan oinarritu berdula. Azkenen gorputzak hortik ateatzen dulako berdun energia. Egunian zehar, saiatu berdeu 5 ordu egiten. Azkenen horrela lortuko duguna da, gorputzak egun guztia zehar energia izatea. 5 ordu horietatik garrantzitsuna gozaia. Azkenen modan jartzen nahi da, gozaldu gabe entrenatzea. Eta horrekin lortuko den gauza bakarra izango da alde batetik errendimendu baxua lortzea, eta beste batetik muskulatura galtzeko arriskua. Suplementazioa, azkenen oso erraizputegea farmazi batea, vitamina batzun bila, eta lortu berdeuna da, vitamina horiek janarian bitartez sartu. Adibidez, frutan bitartez edo barazkian bitartez. Hidratazioa. Hidratazioa oso garrantzitsua da, baina kirola ite badeu edo entrenatze badeu, asko segillo. Saiatu berdena da, egarria eduki gabe ura edaten. Hauek izan dian ere aholku txikiak, eta hemendik aurrea zerbait gehiago berba dezue, Niktriren webgunean aurkituko jazue, edo bestela sare sozialetan. Niktriren udalekutan ere egongo naiz, etxeko txikila irakusten nola jan behar duen, eta izen emateak zabalik daude, así que animatu zaitezte.